Arrastoan hori aztengo azgoko batzar nagusia. Lehenengoko gai zerrenda, atzenengo batzar nagusien egindako akta onartzea. Matematen dago zer esateko? Bai. A ber, Jose. Azkenengo herrialdean bukaera ordua emberetxeak eta 16 minutu jartzen dau, eta bukaera ordua ez da zuzena. Hemen atzenean eginten dau 19 eta 16. Ordin da, 20 da 30. Baina horrek Joni intzun, Ba. Osa, nota hartzeko. Hogeiak eta hogei esan diazu. Eta Eta hogeita marko oso. Bale, ordine botetan goaz, baiezkoa nok. Bigarren gai zerrenda, alkatetza dekretuen barri emotea, 570-tik 705. Puntoko matematizio zer dago esateko? Ez, ordin bagoaz hirugarren gai zerrenda, eskaerak eta galderak. Inok ez dago galderarik? Ordin amaituten gaurko batzar